gaztelania nagusi eta euskaraz ere bai. Ama erdalduna izanik batez ere gaztelania erabiltzen dugu guztion artean, eta gero ni euskaldun berria izan arren semea eta alabarekin euskaraz egiten du. Busoi bidez, heldu zitzaigun etxera, egon ginen apur bat begiratzen, eta sosketaren berri izan genuen, eta esan genuen, zergaitik ez sartu parte. Eta horrela izan zen. Gutxi erabili dugu, batez ere horregatik. Egunerokoan eta gainera birekin, eta bigarrena oso txikia izanik, irakurtzeko edo beste gauzekin ibiltzeko, denbora eskasa daukagu orain, baina iruditzen zaigu interesgarria dela baliabideak familien eskura jartzea. Askotan nik uste dut familia asko dagoela baliabide faltan. Hau da, egin nahiko genuke zer gehiago seme-alabei euskara transmititzeko, baina ez dakigu oso ondo nola, edo nondik hasi, eta horretarako baliagarria izan daiteke horrelako materiala. Nik uste dut ohiturak berdintzu jarraitzen dutela, eta nire kasuan nik batzuetan esaten dut erdi eskizofreniko nabilela, amarekin gaztelania, seme-alabekin euskeraz, guztiok elkartzen garenean ja ez dakit nola egin, baina hola moldatzen gara momentuz. Ez frantses ez oraindik ez. Nik uste dut edozein erakundek egin dezaken lana, garrantzitsua dela euskara sustatzeko bai.